Jesusen 7. parabolak arrantzarekin du zerikusia. Bere entzulen artean arrantzale asko egongo ziren, adibidez, bere 12 dizipuluetako batzuk arrantzaleak ziren, Pedro, Juan eta bar. Beraz, ondo ulertzeko gai izango ziren parabolak erakutsi nahi zuena. Goazen parabola irakurtzera. Jainkoaren erregetzarekin uretara botatzen den eta mota guztietako arrainak biltzen dituen sarearekin bezala gertatzen da. Betea denean, bazterrera ateratzen dute. Gero, eseri eta onak saskira biltzen dituzte, eta txarrak kanpora botatzen. Arrantzan ez naiz oso aditua, baina parabola honek arrasteko arrantzari egiten dio erreferentzia. Nola egiten zen arrantza mota hau? Ontziarekin Galileako itsasoan barrena sartu eta bertan saria handi bat botatzen zuten. Sare horren muturretan pisuak zituen, alik eta ondoen iristeko. Behin sarea uretan zutela, itsasertzerako bidea hartzen zuten eta horrela bidean gurutzatzen ziren arrain guztiak sarean harrapatuak geratzen ziren. Behin lurrera iritsita, sarea atera eta bertan harrapatuak geratu ziren arrainak aztertzeko momentua zen. Ze harrapatutako arrain guztiek ez ziren jateko egokiak. Entzule guztiek oso ondo ulertzen zuten orain arte entzun zutena. Gehienek lan hori egunero ikusteko edo egiteko aukera baitzuten. Baina, zer esan nahi zuen Jesusek horrekin? Berak esplikatuko digu. Berdin izango da munduaren azkenean. Aingeruek etorri eta gaiztoak zintzoen artetik bereiziko dituzte. Eta sula bera botako, negarra eta hortz karraska izango daan. Olo gaiztoaren parabolak erakutsi zigun bezala, munduaren amaieran bereizketa bat egongo da. Zintzoak alde batean jarriak izango dira, betirako bizitzeko, eta gaiztoak beste aldean betirako suntsituak izateko. Bertan zeuden entzuleak, jainkoaren erregetzaren parte nor izango zen jakin nahi zuten. Ze entzule asko xumeak, behartsuak eta gaixoak izateagatik, gizartetik, baztertuak eta ondorioz jainkoaren gandik ez onartuak sentitzen ziren. Baina Jesusek parabola honekin esan nahi zien, jainkoaren erreinuaren parte izango direnak, jainkoak bakarrik erabaki dezakela eta ez gizakiek. Beraz, gizakien gandik ez baziren onartuak sentitzen, lasai egoteko, jaunak onartzen zituelako. Denok zuten jainkoaren erreinuaren parte izateko aukera. Hurrengo bideotan ikusiko dugu nola egon gaitezken salbu izango den taldearekin. Parabola honek guk dugun ardura argi utzi nahi digu. Horregatik zera esan zien Jesusek bere dizipuluei. Jesusek esan zien, zatozte nirekin eta giza arrantzale egingo zaituztet. Gure ardura gizakiak arrantzatzea da. Pixkat arraroa dirudi, ezta? Zer esan nahi du horrek? Pertsonei jainkoaren erregetzaren partaide izateko gonbidapena eskaini behar diegula. Eta nor joango den erreinura hori bakarrik jainkoaren ardura da. Beraz lagun, noizbait norbaitek sentiarazi badizu jaunak ez zaituela onartzen, ez dakitze arrazoirengatik, utzidazu esaten ez dela horrela. Berak denok salbu izan gaitezen nahi du, eta denekin betirako bizi nahi du. Baina gure erabakia da arrain, onen edo txarren taldean jartzea. Beraz, erabaki gaur beti jainkoaren alde mantentzea. Hori baita jainkoak duen desiorik handiena. Hurrengo bideoan, umeen parabolak ezkutatzen dituen irakaspen harrigarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, jainkoak bedenka zaitzala lagun.